Nire aurreneko asmoa zen pare bat lasterketa egitea besterik gabe probatzeko mendia, eta azkenen ia inun aurrenekotik gauzak ainondo ateazian, selekziotik deitu ondoren lasterketa pilo bat nintutela egia esan. Eta, izan zian Euskal Herriko mendien erronka, Zumaiako flitxa, tartian Lantzaroteko Aria Estrem, Espainiko txapelketa Bilaierren, eta gero abuztun erabaki nuen deskantxo bat hartzea, eta iraien Espainiko kopako azkeneko egin genuen, Espainiko kopa etxeak hartzea lortu genuen, eta gero inun vertikal bat, beriaingoa probatzeko, eta gero munduko kopako azkeneko lasterketa ikusteko aurtengo urtei behi da pixkat munduko kopako lasterketak nola zian, eta azkena ustez Goierri garaiakoa, eta gero maratoia nire kapritxoz. Lasterketa ugari aipatu dizkiguzu, emaitza ezin hobeak izan dituzu lasterketa hauetan, eta aipatu Leitzako Euskal Herriko mendierronkaren ondotik Aliende selekzioko entrenatzaileak hotz egin zizula. Eneko deia izan zen sorpresa bat, eta hasieran pixkat ez dakit beldurtu irintzan edo ez, nire asmoa zen lasterketa pare batin urte guztien dakitxo. Eta horrek beste ate batzuk irikizizkiten eta oso positiboa izan da ez esperientzia, baina hasiera baten beldurtuta edo harrituta edo maratoiak initxuta azkeneko urtetan, orduan ez eta entrenatzaileek geuki eta orduan nire kabuz prestatu naiz. Orduan gauza izan da urtetik urtea maratoien hobetzeko intentzio horrekin igual kilometro gehiago sartzea edo spinning sartzen jutea edo beste ariketa batzuk, eta momentuz oain hasiko naiz jokinekin entrenatzen, lizeagakin, baina momentuz jarraitzen más o menos nire dinamika horrekin. Mendia beti izan dut gustoko, orduan jendek esate ziten nolabait probatu behar nola noiz baitez, mendia eta mendin korritea, atletismoa beti gustoko izan dutenez, eta azkenen lehengo urten hasi nahi nun probatzen, baina lasterketak azkenen aurten hasi ditu, eta egia esan gustatu zait mendin korritea, orduan gustoa. Mendia politiagoa da, beti berdina esatez, baina hala da. Politiagoa da, eta ezberdintasunak bereziki dira lauenzuk ritmo bat hartu ez, lauen nik ditut distantzi luzeko maratoiak edo maratoi erdik, orduan hartu badezu ritmo bat eta izan bartzea gai ritmo hortan juteko alba ezu behintzat bukaeraino ez. Mendia da ezberdina, aldapagora ritmoa da makizu, bera beste bat, eta ritmo aldaketa horiek dauzkezu, eta terrenoare oso aldagarria da, orduan entretenitu igual gehiago itezea edo. Azpimarratzeko datu ere, ternuak fitxatu zaituela, albiste hau ere nola jasotzen duen edo? Bazen jende esatiztela, seguro talde hon saiatzela fitxatzen eta ez dakize, eta nik esaten nien ez, hilabete batzuk bestiek ez da mazkit eta ez dut uste horako apostu ikingo duten nekin ez, baina aurreneko apostu gaina justu ternuan izan zen, eta gainean etzako oso berri pozgarri izan zen, ze ematea zeuden taldeen fitxaketan arten izan zen, nik beti pentsatu izan dut ilusio gehien egingo zuten azala, ze horre matezian beste gauza batzuk ez, aldaketa hundikin behar nituen beste talde batekin fitxatu ezkeo, eta justu ternuak uste ziten gutxi gora bera dena berdin jarraitzen, eta gainea etxeko marka batekin, eta oso tratu familiarrakin, orduan oso ondo. Aurreneko erronka izango litzake Kanarietako Transgran Kanaria advantzaitea, diala 82 kilometroko lasterketa bat, eta gero hortik aurrea munduko kopan zentratuko naiz, eta tarten akaso baten batzuk ere oikoia ez, baina ez den nahi ez da lehian kontzentratu asteburu guztik ez, nahi dut pixkat lasai hartu, eta munduko kopan zentratu, eta lasterketa hontan, eta gero gogon arabera.